Gurekin Josu Txueka Intxusta, Naparra, Lerin herrian jaioa, historialaria, idazlea eta irakaslea. Labur egingo dut, kurrikulum luzea dauka, baina ez diote denborak kenduko. Geografia eta historian lizentziaduna, historia garaikidean doktorea eta irakaslea, Eusko Ikaskuntzako historia eta geografia saileko lehendakaria, Manuel Irujo saria eman zioten, labur egin dut. Eta liburu desente, ditu, nagusiak dira El nacionalismo vasco en Navarra 1931-1936, Espainiako Gerra Zibila Euskal Herrian, La transición política en Euskal Herria, eta Gurs, El campo vasco. Ordu erdi bat emango diogu, eta gero, ea ordula orden bat daukagune itziak eta galderak egiteko. Aurre, abizatuko zu 5 minutu lehen hau. 5 minutuko baino lehen, abizatuko zu. Bai, oso ondo. Ondo, entzuten da? Bai, bale, mila esker. Bueno, hasi baino lehen, eskertu nahi diet euko lagunei eta Azpeiti eta diputazioari jardunaldi horiek egiteko eman diguten babesa eta aterpea. Zeren, bakizue, antzeko jardunaldiak izan genitun Gasteizen martxoak 3-aren inguruan, eta hortikan abiatu zen gure egitasmo hau jardunaldi antzekoak egiteko. Beste leku batzutan ezinezkoak izan dire egitea, eta hemen bilatu dugu, aurkitu dugu, eman digute aterpe eta eskertzekoa da. Ni Gasteizen zera aritu nintzen gai batetaz, eta gai hori zen radiografia del frankismo. Hola, eman zigutelako. Eta animatuta, Gasteizkoa eginta gero, nik jardunaldi hauek prestatzen ari ginen bitartean, esan, frankismo, diktadura, transizioa eta hola. Eta holako zera gero, azken egunotan, ibina izenean prestatzen, digo, hau, adinakin ez duzu sekulan ikasten, ez da ere, zeren gau. Ez bakarri frankismo, diktadura, transizioa gaur egun arte, ze saltzetan sartuko zaren. Baina, ala nola prestatu dut, eta, programan azaltzen ez den, konektatuta, mesu hori ez dakit. Horrez, bale. Esaten ari nintzen, hori da zera jarri diodan izenburua, historiaren sokak eta memoriaren ariak gure iragan hurbilean. Eta abiatuko naiz hain zuzen ere, naiz eta esan diktaduratik, gerratik. Hain zuzen ere, nik uste dut, historia soka eta ari horiek gerratik abiatzen dire, edo republikatik abiatu beharko genituzke, gaur egun arte ikusiko dugun bezala. Sartu behar dut gaian, zen bestela ez dugu denborarik eukiko. Baina, diktadura frankista hasi zen gerrarekin batera, hainbat tokitan, beraiek nagusitu ziren tokitan, ustaiak 18an edo ustaiak 19an. Eta hasi zen bukatzen, diktadura hori, zera, 1975ko azaroak 20an, hasi zen bukatzen, ezen bukatu. Gero etorri zen transizioa, gaur egungo demokrazia iritzi arte. Eta ezaugarrien artean dauka, beste Europako diktadurakin konpatuta, ezberdintasun batzuk, bata bere iraupena. Hemen ezen egon 12 urtetako diktadura Alemanian bezala, edo 20 inguruko Italian bezala, baizik eta 4 hamarkada luze iraunzun. Ezaugarri berdintzuekin. Ez da gauza bera 39ko diktadura eta 75koa, baina hainbat ezaugarri iraunzuten. Gerra eta zera ariketa antidemokratiko funtsesko batzukin hasi zen. Azteko gerra zera, gezurrekin. Badago, edo bazegoen Nafarroan euskal idazle bat, kuaderno xumetan idatzizuna gerran bizi izandakoa, eta gero liburu batean 84an, pentsa, Franco hil eta 20 urte beranduago argitaratu zituzten kuadernoiek izenburu oso sanguratsuekin. Gerla urte, gezur urte. Lehenbiziko egunean ja hasi ziren gezurrak kontatzen.
muerte del comandante de la Guardia Civil. Ayer noche a las 8:15, a consecuencia de un accidente desgraciado ocurrido en el cuartel, dejó de existir el comandante de la Guardia Civil de Navarra, don José Rodríguez Meder. Uztaiak 18ko arratsalde horretan, Guardia Zibilek, menpekoek, hil zuten bere komandantea, hain zuzen ere, errepublikarekiko leiala zelako. Gerra bukatu zen, teoriaz, 1939ko apirilak batean. Eta hor hainbat egi borobildu zituen Frankok radiograma horretan. En el día de hoy, cautivo y desarmado el Ejército Rojo, han alcanzado las tropas nacionales sus últimos objetivos militares. Militarki, egia da, gerra bukatuta zegoela. Eta egia zen ere bai, jende asko gatibu zegoen. Espainian, hain zuzen ere, preso izandakoak, eta espreski, 39an eta 40an ateratako lege batzuen bitartez, zera, espetxeratu zituztelako asko eta asko, edo zigurtu zituztelako ekonomikoki eta bar. Oso zanguratzua da, esatako, gerra amaitzer zegoenean, zera, kaleratu zuten lege bat, ley de responsabilidades políticas delakoa. Hor, garbi eta garbi, argi eta garbi, esaten zuten zeintzuk ziren garaituen esparruan gelditzen zirenak. Hor ez dago salbuespenik. Baldin badaude salbuespenak, zalantzak edo eztabaidak edo baldin baziren esatako Santoñako gertaerak eta bar, hor frankistek garbi zituzten zeintzuk ziren demokraziaren lagunak, errepublika zaleak eta diktaduraren kontrakoa. Eta hor duzue, zerrenda luze horretan, zera epaituta izango zirenak. Espainia osoa bihurtu zen kartzela handi bat. Zeuden kartzelak, zera, bere biztanleria biderkatu zuten, eman dezagun Espainiako emakumeendako bereziki egindako kartzel berri bat errepublikako urtetan giza planteamenduekin Victoria Kenten eraginez la cárcel de Ventas, 500 preso, 500 emakume preso izateko, hor 10.000 lagun, 10.000 emakume izan zituzten preso. Eta horrela, Espainia osoan. Gizonezkoentzat, emakumezkoentzat, baita apezentzat ere, oso bitzia zen. Kruzada deitutakoa, zitula, 100 inguru apez Karmonako kartzelan gehienak edo guztiak euskaldunak, eusko gudarosteakin ibilitakoak taula. Eta bueno, guain gero eta gehiago ezagutzen ditugun hainbat gauza. Eta ni historiaren aldetikan heldu nahi diot hitzalditxo horretan lehenbiziko puntuari, egiari. Para reconocer es preciso conocer. Eta egia da oso beharrezkoa. Eta kontakizun historikoa edo kontakizun historikoak pluralean oso beharrezkoak dira. Eta ematen du ja ezagutzen ditugula ezaugarri nagusiak. Lehen esatako gure lagunak labur bildu ditudunak. Baina oraindikan mosaiko edo perfil handi hori jarri behar ditugu tezel asko, izen asko eta ezaugarri asko. Jarriko dizuet adibide bat, San Cristobalgoa. Iruña aldean dagoen Ezkabako zera gotorlekoa, gero 34 geroztik eta batez ere 36 geroztik ezaguna bihurtu zena, kristeki ezaguna bihurtu zena, kartzela bezala. Nik asko irakurrita neukan horren inguruan. Baina esatako aukera izan nunean zartzekor eta ikusteko irakurritako guztia motza gelditzen zela hor zegoen errealitate kartzelarioaren aurrean, azpimarratzen dut hori. Egia beharrezkoa dela eta egia sakondu behar dela. Eta hainbeste aldiz erdi esagerazioak edo erdi leyendak zera ezagutzen ditugunak, gero tamalez errealitate bihurtzen dire historia jorratzen dugunean. Egia oso importantea da eta historia eraldetikan egiari eman behar dugu gure importantzia. Hor duzue. Eta ez bakarrik guain nolabait esateko, eta normala da, egundoko gaurkotasuna, egundoko protagonismo hartu dun irailketen edo desagertuen kontua. Baizik eta lehen Jonek aipatu dun bezala, zera, errepresioak ertz asko edo alde asko ditu. Ez bakarrik hildakoena eta desagertuena. Hor duzue beste argazki bat oso esanguratsua. Bai? Hor
dituzue 20 piku lagun, oliten 1936ko apirilan, edo maiatzen, despedida de soltero batean, horregatikan ez dago emakumerik, ez? Zoriontzu, hor kalderete baten inguruan, zera gitarra eta batzuk ukabila altzatuta, UGT-koak, sozialistak, errepublikanoak, eskertiarrak gehienak. Hoietatikan, 27 horietatikan, 14 izenez eta bizenez badakigu hil zituztela. Gelditzen direnen artean, 10, 12, 14, 3 urte zehatz-mehatz beranduago, 29an daukagu edo ditugu zera Frantziko konzentrazio esparru batean, Gursen. Zuek pentsa, oliteko nekazari hoientzat, esango baliete, 36ko apirila despedida de soltero horretan, 3 urte berranduago egingo duzu antzeko argazki bat, talde, baina 14 jaz dire egongo, hilik egongo direlako, eta gainera egongo zarete konzentrazio esparru batean Frantzialdean. Pentsatuko zuten, bueno, hori, ze nolako, zera leyenda, ze nolako asmakizunaten. Hori egia da. Espetxearen errealitateaz, hildakoen errealitateaz, erbestearena dugu. Eta erbesteak luzatzen edo eramaten gaitu beste puntu batetara. Espainiak izan zun, edo izan ditun, erbesteratze askoren artean, gerraren ondorioz izan zen erbesteratze masiboena. Gizarte mota guztietako jendea junzen erbestera. Errepublika zeukan artikulu bat oso polita, la república es una democracia para trabajadores de todas las clases. Pues klase guztietako jendea junzen erbestera. Baina bigarren ezaugarria zein zen, hori, bere iraupena, diktadura bezala. Asko eta asko, ja, sekulan ez ziren bueltatu. Eta jende arrunta, eta jende hori gelditu da, kanpoan, kanpoko erbesteratzean, edo barruan gelditu baziren, edo bueltatu baziren barrura, isilik, oain dela gutxi arte. Hor duzue, argazki hori esatako oso zaguna da, Frantzian, hain zuzen ere, Espainiako gerraz eta erbesteaz, bueno, edozein liburuan, aldizkarietan, taula, azaldu delako. Hor duzuen personai, edo persona txiki hori, bai, 2006an azaldu zen publikoki Madrilen esanez nor zen. Eta hain zuzen ere berak esan zuen, oain arte isilik egon naiz. Ni joan egun horretan, zera familiakoekin, aitarekin, beste arrebakin eta beste anaiakin erbestera. Amaia galduta genuen, hain zuzen ere, bombardaketa baten ondorioz, ama hilzelako, eta nik galdu nun hanka, eta nire arrebak galdu zun hanka. Erbestera jun ginen, aita berehala hilzen erbestean, eta Espainiara bueltatu ginenean, sartu gintuzten orfelinato batean, eta isilik egon naiz oain arte. 2006an bera azaldu zen publikoki, eta izen eta bizena jarri dugu. Baina horrezan nahi du, olako gauzak egon dire isiltasunan kontu horiek. Jende asko junzen beste erbesteratze masibo edo haundi batean esatako Amerikera eta jende asko ja zen sekula bueltatu. Horrez gain, planteatu behar dugu esatako lan munduan izan ziren depurazioak. Ezin dugu hortaz luzatu, baina horren. Zergatik, Espainiako diktadurak, esan dudan bezala, askoz gehiago iraunzulako. Franco hilarte, gu diktadurapean bizi ginen. Aliatu ezberdinak edo lagun ezberdinak izan zitun, 40an zera nazi-fascistak taula, baina 50ko bukaeraz geroztik munduko demokrata guztiak. Estatu Batuak, Frantzia, Britania, Handia, eta bar. Eta hori delata, bigarren mundu gerratea bukatu zenean, Espainiara ezen etorri demokrazia, edo zuten ekarri. Onera ziren etorri aliatuak Frantzira jun ziren bezala 54an laguntzera, edo Italiara jun ziren bezala laguntzera. Ez, hor duzue, erbestean zegoen Nestor Basterretxeak 55an egindako marrazkia. La Paloma de la Paz. Paloa zera bakearen usoa. Uso hori, zera, askoz urte beranduago egin behar izan zun
gure Nestor Basterretxeak hain zuzen ere diktadurak luze eta luze jo egin zuen. Eta hemen, ja honekin sartzen naiz memoria historikaren kontuetan eta gure gaiari askoz lotuta dauden kontuekin, edo kontuetan. Bai, desoreka suertatu zen, ez bakarrik batzuk errepresioa jasan zutelako eta erregimenitik kanpo suertatu zirelako, baizik eta gerra bukatu zenean, Espainiako diktadurak memoria politika bat oso zehatza izan zulako. Batzuentzat, garaientzat, beraldakoentzat, errestasun abantaila guztiak, eta beraiek aukera izan zuten dolu, monumentu eta oroigarri guztiak martxan jartzeko, eta egin zituzten olako espektakularrak, zatako, Jose Antonio I. Rivera eraman zuten Alicantetik, Oinez Eskorale daño, edo hemen, Euskal Herrian, antzeko zerbait egin zuten bere aldeko hildakoekin. Ze abantaiak izan zituzten denok dakizuen, gero lanpostuak, funtzionarioak, karrera akademikoak egiteko, baita estankoak eta olako abantaiak izateko. Bitartean, besteak gelditu ziren erabat sokoratuta. Hor duzu ezatako 46an oaindikan Jaime del Burgo, armetan altxatutako erreboltari edo fasista bat, nola 46an eskatzen zuen zerrendak osatzea, bere aldekoen zerrendak eta bar. Bitartean, beste aldekoak hor zeuden, nunbait, hilik, eta zer argitzen nahi zutenean, olako erantzunak. Contesto su comunicación fecha del 11 del actual, significándole que a pesar de las averiguaciones practicadas, no se ha facilitado hasta la alcaldía ningún dato concreto respecto al fallecimiento de Cirilo Salsamendi Lukin, siendo creencia general que este desapareció de la ciudad hacia el 12 de septiembre de 1936 con motivo de la lucha contra el marxismo. Dios guarde usted a muchos años. Batzuk desagertuta zeuden bitartean, beste batzuek izan zuten aukera bere dolua, bere oroigarriat egiteko. Eta bakarrek erbestetik egin zituzten olako saioak gaur egun deitzen dugun memoria historikoaren atal hoietan hainbat gauza egiteko. Ja, hildakoen zerrendak eta bar, olako rekordatorio atera, baina erbestetik. Espainian, eta ez naiz horretan sartuko zeren Jonek aipatu, alferrik zen Espainian Declaración de los Derechos Humanos 48an aldarrikatzea, hemen kontrakoa egiten zen arlo guztietan. Nadie podrá ser arbitrariamente detenido, preso ni desterrado. Hemen kartzelak zeuden nahiko beteta, gero hasi ziren ustutzen, baina 60ko hamarkadan ustutzen ziren bitartean, hasi ziren beste belaunaldi batzuk Espainiako kartzeletan ugaritzen eta sartzen. Bitartean noski erregimenak bere aldaketak egin zitun, hainbat aldaketa, eta etorri zen garapen ekonomikoa eta horrela, eta hor ditugu lehen lerrotako falangistak ator urdinak eta horrela, gero tardofrankismoa neurri batean beste sektore politiko batzukin, Opus Deiko teknokratekin, tabarekin eta militarrekin batera erregimena sustengatu zutenak, gero transizioa iritsi arte agintean izan ditugunak eta hainbat mediotan oaindikan agintzen dutenak. Eta gu bitartean, edo jendea bitartean, horiek dire farregarriak gaur egun nolabait izateko, jendeak korrika batean eta hola, baina horrek adierazten du hori. Inolako eskubidire gabe, inolako askatasunik gabe, beti korrika, beti ieska, beti zanpaturik, beti izkutuan eta bar. Hor duzue, gazteluen parantza 1977ko aberri egunean, aldatu datak, 6-6, eta hor dituzue, 76an, Franco hilostean, oaindikan, hori korrika egin, baino pixko lehenago, korrika jarraitzen genula. Maila kulturalean berdin, hori ere bai, aipatu behar da. Gauzak ez dire, era naturaltasunez edo naturalez agertzen edo ze agertzen. Hizkuntza bat esatako euskeraren zanpaketa, ez da leyenda bat, ez da etxe kontu bat edo etxe familiako kontu bat. 36an bertan, Tolosan sartu bezain laster, hor duzueia zute bat euskal liburuekin suertatutakoa. Bandos de guerra, nun zehatz-mehatz euskeraren kontra jotzen duten.
Esatako, Lizarran ateratakoa, se prohíbe la palabra agur, son tiempos de arriba España. Oain ere bai, farregura ematen digu olako bando celebreak ikustea, edo irakurtzea, baina orduan pentsatu behar dugu esen farre egiteko. En el plazo 48, ya se entreguen, vale, Gernikan, zera, gerra amaitu eta 10 urte beranduago, oaindikan bidaltzen dituzte, hainbat agiri, esanez, debakutota dagoela, ez da hilerrian ere izatea inskripzioak euskeraz. Eta legislazio bat, zera, desagertu jun zena, zera, gerra garaitik zetorrena, baina berehala ordezkatu izan zena eta judikatura batekin hain zuzen ere, jarraitzeko diktaduraren ezaugarriekin. Ez 50 edo 50 hamarkadaren ezaugarri anker hoiekin, baina baita ere legislazio berezi bat. Estados de excepción, behin eta berriro, Euskal Herrian izateako, izan genitun 9 estados de excepción, desde el 62 hasta el 75, ya urtean behin. Vale. Erregimea jarraituzun, eta 75 arte ez zen bukatu. Eta Binasek esaten duen bezala, erregimen hori odolez hasi zena, odolez bukatu zen. Badakizue, eta hemen gertu daukazue gainera zuen kasua ota egirena, bai, Burgosko epaiketan nahiko mobilizazioak suertatu ziren esatako Izko eta abarren bizitzak salbatzeko, baina hori esen nahiko esatako Garmendia eta Otaegi eta etzera Frapekiren bizitza salbatzeko. Transizioa iritsi zen, eta transizioa iristen denean, hori azpimarratu behar da, eta sartu behar dugu kontakizun historikoan, eskubide horiek, zanpatutako eskubide horiek, ez eren etorri, hain zuzen ere, elite politiko, demokratiko batek eman zizkigulako. Hain zuzen ere, borroka askoren bitartez, eta sufrimendu askoren bitartez, eta kale eraginen bitartez, lortu ziren pizkanaka eta asko kostata. Amnistiarena, esate baterako. Oroitzen bazarete, zera, Franco hilta gero izan zen indultu murritz bat. Ustaiak, zera, 76ko ustaiak 30an beste bigarren indulto bat. Eta 77ko urria iritsi arte, hain zuzen ezen gauzatu amnistia. Baina amnistia hori lortu izan zen, hain zuzen ere, borroka eta hildako batzuen bitartez. Horitzen bazarete, argazki hau da, zera 1977ko maiatzak 13 edo 14koa, orduan egin zen Euskal Herri osoan amnistiaren aldeko astea, eta aste horretan 5 hildako suertatu ziren leku ezberdinetan. Iruñan, Errenterin, Donostin, eta bar. Kale mobilizazioek lagundu zuten zera amnistia lortzea. Berdin, alderdi politikoen legalizazioarekin. Hori zen automatikoki. Eta pizkanaka eta kostata lortu zen zera sozialismotik eskerrera zijoazen alderdi guztiak legalizatzea, baina mobilizazioi esker. Eskubide nazionalei dagokionez berdintxu. Ikurriña, oroituko zarete, nola 77ko urtarria arte ezen legalizatu. Ezinezkoa zen Fragaren esaldi famatuak. Pasarán antes por encima de mi cadáver antes que se legalice la ikurriña. Eta hori esaten zuen, arrota zera, eta oberos, zera, 77ko abenduan edo, hola, azkenean 77ko urtarrian legalizatu zuten. Eta autonomien kontua, edo nazionalitaten kontua, orduan berriro azaldu zen, kale mobilizazioetatik, eta bar, lortzeko, gero, lortu dugun, edo lortu zen, zera, autonomien sistema edo egitura hori. Eta planteamendu oso haundiekin, esateako, orduzue, 78ko konstituzioa planteatzen zenean, autodeterminazion eta konstituzion aldarrikatzen zuten, zera lehenbiziko aberri egun legal horretan. Baina, goaz, oain gure kontuetara, zehatz mehatz. Esateko, gaur egun modan, zentzu honean, jarri den memoria historikoaren esparruan, transizioa aurreatzeta, eta ez zegoen paso handirik. Esateako, lehenbiziko desio biratzeak
jendeak egin zitun, atxurrez eta palez, jun, sekizkiten lekutara, eta hor, atera gorpuzkinak. Jun, hilerrietara, eta fosa komun horietatik, atera eundaka zera hildako. Gerratik zetozenak. Eta pentsa, hor duzue, ze mozioa sortzen du aurkitzea ezurrak, hain zuzene, sekizkiten lekutan. Baina persona horiek, nolabait esateko, ezin izan dute hori errebindikatu oso berandu arte. Orduan egin zen erdiskutuan eta inungo laguntzarik gabe. Hor duzue persona bat, esatako, hemen, bizpairua markada suertatuta gero, pasatuta gero, hor duzue, arro eta ozenki esanez zer gertatu zen bere gurasoekin bere, eta errepublikaren banderarekin. Herri-zerri egindako ikerketa bati esker, esatako, Nafarroan egin zuten lan hori, Navarra 1936 de la esperanza al terror. Eta hau esen etorri unibertsitate mundutik, esparru akademikotik, baizik eta gizarte mugimendu bezalako batetik. Inkesta haundi bat plazaratu, edo kaleratu, hain zuzen ere, Jose Maria Jimeno Juriok egindako lanari esker, egindako eskema horri heldu, eta herri-zerri azaldu zen beste realitate bat. Eta hori da paradigmatikoa erakusteko nik esaten dudana egia beharrezkoa dela. Baina egia bere osotasunean eta bere perfil guztiekin. Ordura arte esatako Nafarroari buruz izandako irudia, Nafarroa zela lurralde bat nun lehenbiziko unetik karlista, falange eta armada jaun eta jabe eta jende guztiak bat egin zula mugimendu edo altxaldi militar horrekin, azaldu da horri esker, azaldu zen beste realitate bat. 3.000 persona hil zituztelan hor fronte horretan. Ikerketa hori eredugarri bihurtu da, edo bihurtu zen beste lurraldetan antzeko lanak egiteko. Antzeko egoera pairatu zuten lurraldetan. Berdin Rioja, berdin Galizia eta bar. Baina, azpimarratzen dut. Hau etorri zen, ez mundu akademikotik, baizik eta gizartetik. Eta mundiko akademikoak beste aldera begiratzen zuen. Ez ziren olako ikerketak egiten. Baina modu politikoan edo eremu politikoan ez da ere. Eta horregatikan berpiztu direnean edo piztu direnean olako mugimendu eta erakundeak, memorialistak, batean, Foro de la Memoria, Asociación de la Memoria Histórica bere web horrian oso garbi jartzen zuten. ¿Por qué los padres de la Constitución dejaron a mi abuelo en la cuneta? Hori da realitatea. Esan nahi dut, gerratik, diktadura, baina gero transizioa, konstituzioa iristen da, demokrazia gorpuztu egiten da, eta kontu guzti hori gelditu zen erabat zokoratuta. Eta larriena, latzena da hori, hildakoena, desagertuena, baina beste faktore batzuk edo beste sektore batzuk ere bai berdintzu suertatu ziren. Eta hor duzue, zenolako transizioa, zenolako demokrazia gauzatu zen eta ze eragina izan zuen. Hor duzue oso grafikoa da. Gernika bueltatu zenean, jakingo balu Pablo Picasso bueltatuko zela Reina Sofia deitutako zentro batetara, berak errepublikari egin ziolako erudi hori. Eta gordetzaile izango zela Guardia Zibil bat, eta bandera antikonstituzionalista bat, arrana eta guzti hor dagoela Gernikaren zaindari edo lagun, zer pentsatuko zuen gure Pablo Picasso. Baina horrek adierazten du, zenolako demokrazia kamutza lortu genuen gutxienez kontu hoietan, garbi dago. Garbi dago zeren beste alderia begiratu zuten aginte politikoak, eta ez da kasualitatez, lei de la memoria historika izatea, 2006an, gerratik 70 urtetara. Eta demokraziatik, abia puntu baldin bada, el 20N, pentsa, 20 urte pasata gero. Horregatikan, oaindikan, gaur egun, sortatzen dire olako kontuak. Azaltzen ari dire, oaindikan, desagertuta zeuden, hainbat eraildako. Eta hor duzu argazkiak en kolor, noski, zeren gaur egun direk. Eta egun hauetako argazkiak. Aranzadi recupera todos los restos de la cima de Legarrea.
atzoko edo osteguneko gaur zer da? Gaur da larun bata, ez? Gaur zer da? Ostira. Bueno, pues atzoko egunkaria, bai, atzoko egunkaria. Bai, hemen dago, con el pilar denok deskolokatuta kalendari tabla. Hau zue, eta badekigu, bueno, sigima delegarrea da kontu bat, baina denok genekiena. Ni bastanen egon nintzen irakasle 80 hamarkadan. Eta ustezko leyenda hori ja kontatu zidaten. Bertakoek, badago sima bat nun pertsona heldu bat eta bere familiko ume guztiekin hor dagoela. Oain arte ez da argitu. Oain arte zergatik. Azteko laguntzi instituzionalik ez delako izan. Eta kontu horiek nola egon diren baztertuta 2000 urtean, bale? Hor duzua, atzoko argazkia, bai? Bale? Eta oain dikan jarraitzen du olako egoerak jende askorentzat. Hor duzue mutiko bat, Pako Etxeberriarekin batera, Gregorio Armañanzaz, eta atzean dagoen argazkia, horretan dago bere aitona. Eta mutiko horren, edo gizon horren trauma, zein da? Bere amaren trauma. Bere ama segurazki hilko da, bere aita izan zena aurkitu gabe. Eta oain da, zera egoera hori, bale? Zergatik? Eta ni ja, oain historiatik pizko bat arlo juridikora edo ez dakit edo beste arlo batetara. Impunitate osoz, bai, bizpairu minutu. Impunitate osoz, frankismoaren garaian, baita transizio urtetan ere gaur egun arte. Ez da oso normala edo oso erraza ulertzeko legegileak ez garen ontzat, esateko fiskal batek esatea no habrá declaraciones para lo de la jueza de Argentina. Fiskalak teoriaz, nire esjakitunarekin fiskalak baldin badaude alderantziz gauzak bultzatzeko eta hola, kontrako egiten dute Espainian, fiskalak egiten dute batzutan abokatuaren errola, eta hola. Impunitatea, frankismoa, transizioan baita egun horietan ere. Impunidad, hor duzue, Jurramendiko gertaera. Eta, hain zuzen ere, horregatikan importantea da egia izatea. Kontakizunak. Hor duzue eta ez da Alkazarrek edo olako medio batek ateratako zera. Montejurrako kontuak azaltzeko, erakusketa batean, hain zuzen ere, Fundación Pablo Iglesiasek egindako elkarrizketa batean, esaten zuen, argi eta garbi. Viacrucis carlista a Montejurra, en el que los partidarios de Sisto de Borbón Parma de extrema derecha dispararon contra los partidarios de su hermano, Carlos Hugo, provocando 2 muertos y varios heridos. En la imagen detrás del guardia civil puede verse a uno de los autores de los disparos, conocido como el hombre de la gabardina. Hori horrela aurkezten digute Fundación Pablo Iglesiasen bitartez, jakinik ez zirela beraien arteko liskarra, Sistino eta Carlo Uginoen arteko hori zen, baina batez ere, hor ibili ziren aparatos del Estado, argi eta garbi. Militaroiak, el hombre de la gabardina bezalakoa, eta hor mustatxarekin bigotea duzuna, Jean-Pierre Chegi, gero galen ibilitakoa. Eta lotura adirazten duna, aparatos del Estado horietatik, galea iritsi arte. Bale? Hori, importantea da. Bueno, impunitatea, transizioan, suertatu ziren hainbat gertakari edo prozesu aurrean. 78ko San Ferminak, Mikel Zabalzaren eriotza, eta impunitate osoz gelditu dire landu gabe. Beste diskurso bat eginda, baita ere, hainbat mugimendu, eta hori ziren, zera, susmagarriak terrorismoarekin taula, mugimendu paskazaleak eta horrela. Baina guain, kontakizun historikoan esaten digute, el Partido Socialista quitó el servicio militar. Quitó el servicio militar, hain zuzen ere, urtetan, o el popular, bai, el popular berdin ditu, bai, bueno, berdin da. Hain zuzen ere, hainbat urtetan, hainbat eundaka gazte preso izan zirelako. Ulertzen. Baina, gau, nahaztu egin da, barkatu, importantea da, 3 minutu, Gau, zer gertatzen da? Iristen garenean gure garaira, dana, eta hori importantea da eztabaidatzeko eta gehiago sakontzeko, zen ez dut denborikan izan, baina gau, hemen gauzak pilatu egiten dira edo nastu egiten dira eta Jonek jarritako azken diapositibetan ikusten zen. Gau, daukagu
mundu honetan bat egiten dutela lege antiterroristak, dekreto antiterroristak, terrorismoaren inguruko legislazioa eta baita memoria historikoarena. Eta gure Euskal Herrian danak bat egiten dute edo nahastu egiten dire. Zer gertatzen da? Hemen nahi nahi ez, baita ere, beste historiaren ari importante bat edo memoriaren ari bat historia osatzeko sartu behar dugu, hain zuzen ere, baita ere, etak izandako jokaera indarkeriaren aldetikan. Hau dana nahastu egiten da eta korapilatzen du hain zuzen ere gertatzen dena. Kontutan izan beharko dugu, zera, ari historiko importante bada, kontatzea, argitzea, baina hortarako estadua prest dago. Egia historikoa eta zabaltze egiteko kontu horretan estadua hor dago. Laizter izango dugu Gasteizen edo dagoia martxan Centro de Víctimas del Terrorismo. Eta kontu horiek, guain dela gutxi entzun dut edo norbaitek izan zidan, toda la documentación de las audiencias y no sé qué, baita Frantziakoa ere ara jungo dela. Zan nahi dut, gauza egia mundu horretako edo arlo horretako egia izateko, teoriaz, hori izango dugu, zera abia punto oso importante bat. Baina, hor ere bai, aipatu behar edo sartu behar zituzten beste terrorismo batzuk estatuan ez daula. Nahiko esanguratzua izan zen, zera, eusken hauteskundetako eztabaidetan, zera, Pili Zabala eta Alonsoren arteko eztabaida eta isilgunea. Baina guk ere bai, planteatu beharko dugu, historia hori osatzeko, ari importante bada, etak sortutako indarkeriaren historia hor islatzea. Hiperkorrekoa, hor duzue. Hor, eriotz, zera, ankerra, zibilen kontrakoa sortatu zen. Miguel Ángel Blancoena, kargu politikoena, zeren logika militar batean, zan dezakezu, gerra baldin bat zaude, militarren kontra, bere logika izango da, baina ja, zibila kontra egindako indarkeria zera sartu behar da. Horrek eramaten gaitu, eta finalera noa, zera, gaur egun daukagun egoera oso zaila esateko. Historia osatzeko, ari ezberdin batzuk behar ditugu, baina guztiak. Eta horregatik ni beti esaten dut, edo nik beti esaten dut. Kontakizun bakarraren kontra nagoelako, kontakizun anitzak izan beharko ditugu, hain zuzen ere, bestela gelditzen da alde batetikan antzu edo hankamotz. Hor duzu esatako, bukatzeko, oain Nafarroan suertatzen ari diren gatazka egun horietan, bai? Alde batetikan saiatzen ari dire lei de la memoria histórica eta olako kontuak aurrera eramaten, eta hor duzue gobernuaren aldetikan kontrako joera olako argudiokin. Horregatikan esaten nizuen hasieran, gerratik abiatzen den kontua ez da bukatu. Con las exhumaciones de Mola y Sanjurjo quieren ganar la guerra civil de 40 años después. Hau hemen dugu berriro zera garaile eta garaituen arteko eztabaida edo diskursua. Hori puskatu beharko dugu. Garaituek izan behar dute garailen duintasuna. Baina diskurso hori edo kontu horiek aurrera emateko anistasunan jorratu behar dugu. Eta horrela ez da suertatuko guain arte suertatu dena. Herri mugimenduen bitartez lortzen ari gara duintasuna garaituentzat, baina ez estatuen aldetikan. Hor duzue, bi neska hoiek bizkiak 36an Lizarrako alkatearen alabak, jende guztiak las gemelas, horrela itzen dute, aukera izan dute ez bere aita ezautzeko, baina bere aitaren zera aldeko oroigarri xume bat izateko noiz. 1979tik 2009 bitartean, 70 urte, okeres banago, zera, beranduago. Hori berriro gerta ez dadin, nik uste dut, hori, historiaren eta ari eta memoriaren ari guztiak landu beharko ditugu. Bakoitzak beraldetik, jakinik, estaduak ez du jokatzen hor neutral, eta jokatzen du bakarrik alde baten alde.
baina hor ditugu Asociación Memorialista eta autonomiak aipatu duen bezala, edo beste zera instituzio batzuk lan egiteko zera eta batez ere laguntzeko ikuspegi anitz eta hori aurrera emateko. Vale. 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 Mila esker.